Dokter ya terakhir. Zer behar ote ditu, teilak, egurrak, arraunak, banderak. Benetako bedeinkapena
Eliza honetan ibiliko dan kristau elkarteak, datorren urtean ere arraunean egin behar duten arraunlariek eta arraunlari horien babes diren herri honek behar ditu. Horiek behar dute jaunari bere ikamena. Pertsona biziek osatzen bai dute herria, elkartea, eta pertsona bizien artean sortzen bai dugu etorkizuna ere. Beraz, bere ikapen hori herriaren eta arraunlarien gainean berezik. Pertsolaria ere, torri da. Arraun klubetik Elizaraino, gaur emeretzi bandera, oien artean kontxakoa bat, ekarriak aldarera, baina begira orain non gauden, begira gora eta bera, simitarioak ez du trapurik, baina gaur bere inkatzen da. Katekesira etorrietan, horko umien jolasa, simitarioan eginak gaude, 11 denbora pasa, arraunan gixan hau ere bada, herri zarronen ardatza, zarrak bezala eman bezaio, berriak ere arnasa. Eskerrik asko, egoitz. Eta bereikamena urik badu. Zuek, pentsatuko duzuen, Zumaiar batentzat, ze apaltasun da. Zaitzatela jainko guztizona, Aita eta Semea eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren pakea.